Arratsaldeon guztioi, astelena, eta zer moduz asteburua? Gaur kaligrafia? Arratsaldeon guztioi, bai, gaur kaligrafia landu behar dugu. Gaurko saioa ahozez idatziz egingo dugu eta kaligrafian adituak izango dira gurean. Eta gure kaligrafia ere aztertuko dute. Ea zer ateratzen den hor. Eta bertsoak idatziz ez, baina bapatean bota eta iritsi da Euskal Herriko finala handira gaurko gure gonbidatua. Leitzako bertsolaria, gaztea, nortasuna handikoa, ausarta. Biba, Joanes Ilarregi. Biba! Biba! Xabi. Handia oso, handia, Eta oraindik egiteko dauzkanak? Bai, oraindik gehiago handituko da bertsolaria, ezta? Bai, guk bitartean botako ditugu bi bertsotxo. Bai, txikiak, ezta? Bai, hasiko naiz? Bai, hasizu, bai. Mozorrotu alzara inauterietan, Ipurtargia nintzen larun bat honetan. beraz argia duzu zure masailetan. Ni piztu egiten naiz asteburuetan. Nolakoa izan da zure karnabala. Pijama kendu gabe baina mundiala. Loti ederrarena egin duzu ala. Ni astelen ez pizten naiz dakizun bezala. Badakigu bai, piztu gaitezen eta piztu zaitezte zuek ere eguraldira arte elkarrekin. Biba gu eta biba zuek! Kaligrafiaren sekretuak. Zuek balduzue eskuz idazteko joerarik? Eta zer erabiltzen duzue idazteko? Boligrafoa, arkatza edo luma? Eta zer moduzko kaligrafia duzue? Gaur idazketaren beste irakurketa bat egingo dugu. Bego lanbidez ofizioz kaligrafoa da, luma, rotuladore eta pintzelarekin letra ederrak egiten ditu. Ezkontzetan gonbidatuen izenak idatzi sobreetan, den eskaparateetan mezuak idatzi ere bai kristaletan. Gurekin da, Bego Viñuela. Kaixo, Bego. Aba, Bego. Arratsaldeon, bai. Ongi etorri. Esker. Bego, zer da kaligrafoa izatea? Zer esan nahi du horrek? Bueno, ni kaligrafoa naiz eta pasioz betetzen ditut nire egunak. Kaligrafoa niretzat da, aztertu egin ditut dokumentuak, antzinako dokumentuak, ulertu egin dut historia, zerekin idazten zuten, eta nik behin hori ulertuta egin dut nire modelua. Ulertzen dut nondik hasten diren letrak, zer herramienta erabiltzen zuten gotiko eran, hori da. Eta zer da zehazki aztertzen duzuna? Formak. Osea, niri gehien gustatzen zaidana da formak aztertzea. Badaude pilo bat, zakit, A, tipo, beste, osea, niri gustatzen zait jakitea nola egiten ziren letrak. Ze gauza? Eta horretan jartzen duzu harreta, eta gero hori ikasita zuk zure letra sortu duzu, ezta? Zure kaligrafia daukazu, ezta? Nire modelua edo, bai. Eta zuk kaligrafo bezala ze zerbitzu eskaintzen dituzu? Bueno, alde batetik ematen dut formazioa, kurtsoak ematen ditut, ikastaroak, eta beste aldetik markei ematen diet zerbitzua, idazten diet mezuak, logotipoak egiten ditut, hainbeste gauza, no? Alkondaretan, pañuelo, gauza askotan, bai. Eta markek zer bilatzen dute kaligrafo bat kontratatzen dutenean? Batez ere, esklusibitatea. Nik uste dut, gaude pizkatxo bat aspertuta hori dana berdina izatea, mekanismo bat, bezala erabiltzea, eta nik uste dut bilatzen dutena da esklusibitatea. Eskuz egindako gauzak dira bakarrak, ez daude beste leku batean, ez da? Eta, batez ere, igual, Diorren perfumeak grabatzen ditudanean, jendean nahi du bere izena, perfume horretan superespeziala izatea. Eta zen markekin egiten duzu lan?
izan dut aukera marka askorekin lan egitea, Dior, John Malone, izan dut San Miguel, Tiffany's, askorekin, bai. Ez dakit, baina hau orain burura etorri zedan galdera bat, kaligrafoak ez zarete asko izango, ez da? Edo bai, badago. Kaligrafia egiten dugunak, bai. Bai? Baina kaligrafo bizi modu bezala, ez. Hori da beste kontu bat. Beste kontu bat da. Bai. Beraz, zuk lortu duzu, zuri gustatzen zaizun horretatik bizitzea. Bai, 10 urte ja badaramat horrekin, eta bueno, bai, posik. Eta lehen esan diguzu baduzula zuk zure modeloa, ez da? Zure letratipoa, zein da zure letratipoa? Bueno, nik espeziatuta nago kaligrafia ingelesa, copperplate idazten, no? Baina nik egin dut modelo pertsonala bat, eta da askoz mugimendu askorekin, da super elegante, baina badauka arauak markatuta, bale? Baina da, norbaitek ikusten badu nire idazkera izango du, hau da begorena. Bai? Bai. Nik uste dut baietz, bai. Eta hori da zuk zure egunerokoan idazteko erabiltzen duzun letra? Edo hori da beste profesionalki erabiltzen duzun idazkera? Hori da. Nik nire idazkera normala da super normala, osea, igual hasta txarra. Baina, bueno, txarra ez, baina nahiko normala. Eta nire lanean erabiltzen dudana da super txukuna, bai. Lan asko egin dituzu, esan diguzu, hainbat eta hainbat. Eta antza, Cristina Pedrotxeren bizkarrean ere idatzi duzu, zer da? Bai. Hori zen, bularrezko minbizaren kanpaina bat, eta Jodonaren revistarena, eta nintzen Madrilera, eta, bueno, balema zen, puedo ser yo, eta idatzi nion bizkarrean, eta gero izan zen margazki bat atera, eta, bai, izan zen, super esperientzia ona, bai. Hori pintzel bat egin, ez da, ikusten hori da, bai, hemen dago. Bai, pintzelarekin eta tintarekin, eta, bueno, izan zen kuriosoa, bai. Zederra. Kaligrafia ikastaroak ere aipatu dituzu. Bai. Zer erakasten duzu kaligrafia ikastaroetan? Bueno, kaligrafia daukat modelo batzuk, badaukat kaligrafia italikoa, kaligrafia copperplate, pintzelarekin, eta, bueno, ematen ditut bai umeentzakoa eta bai helduentzako. Bai. Beraz, eta denetari joaten da, ume joaten dira, helduak ere bai? Bai, eta helduak perfila super diferentea da. Igual daukat medikuak, ingenieroak, baina daukat gero tatuadoreak, lertzen dutenak letra garrantzitsua da gero azalean egiteko. Denetarik, osea, profila da super, aria bai. Eta ezkerrek eta eskubiek berdin ikasten dute, esate baterako Xabi ezkerra da, eta ni eskubia naiz? A ber, zailagoa daukate, ereduak daude pentsatuta eskubiak, baina egin aldute arazorik gabe. Normalean, horria tolestuz, giratuz, nahikoa da. Baina ikusi behar du zelako eskertia zaren. Eta zuk, adibidez, testu bat ikusita, antzematen diozu esker batek ala eskuin batek idatzita ote dagoen? Grafologoa ez naiz, baina, bueno, nabaritzen ditut gauzak, bai. Horregongo dira hainbat eta hainbat ezaugarri. Hori da. Ze mesede egiten dio gure burmuinari idazteak? Pues, mesede asko. Niretzako da konexio zuzena burmuina eta eskuarekin. Osea, aktibatzen dira burmuinean, osea, superimportanteak diren hainbat eredu, no? Idazten dugunean, da superarin pentsamenduak horrira jartzean. Kritikatu batekin berdin dio okertu bazaren ala ez, no? Baina idazten duzunean, ideiak antolatzen dituzu desberdin, bai. Eta orain ikusten ari garena, zuri idazkera da, ez da? Bai. Hori, lehenbizikoan altxagabe gainera, ez da? Arkatza edo luma kasu honetan, altxagabe, ez da? Hori lehenbizikoan ateratzen zaizu? Altzatzen dut, bai. Daude trasuak altzatu behar duzula luma, baina, bueno, okertzen banaiz, berriro hasi, hori da kontua. Hori da komeria, ez? Paper asko botatzen dituzu zakarrontzira, esateko moduan? Bueno, gero eta gutxien, baina bai. Praktika batez ere horriak eta horriak, bai. Haizu, Bego, erakutsiko zen iguke gaur nola idazten den zerbait idatziko dugu elkarrekin? Bai, bazen, Alberto. Guazen, ba? Bai,
Lehenik zuke egingo duzu Bai. bego. Vale, bai. venga. Ea, Bueno, idatziko dugu biba zuek, Ba, bale? Ondo, primeran. Adi, Ea, bale? nola egiten den? Ia, egingo dugu, lehenek eta ben, marratxo bat, bale, holan? Bai. Vale, eta gero hasiko gara, hori borobil bat bezala, B, bale? Eta orain gora egingo dugu, bale? Orain bera, gora, dantza bat bezalakoa, bale? Bai. Orain bera, orain gora, bera borobil bat egiten, eta orain A bat, bale? Eta atera, pum. Eta puntutxua, egin, bale? Ados. Eta orain, Ona, oso errexea Oso ematen du, polita, baina oso polita geratzen zaizu, Oso. Eta orain, zuek, bale, beste kolore batekin, Bai. egingo dugu zeta, bale, holan, marratxo bat, orain bukle bat, bera, orain gora, U bat bezala, orain E, eta orain gora, bera, eta R bat bezala, baina egingo dugu hemen sartuta, bale? Ados. Zuek, eta exclamazio puntu. Bikain. Bueno, Vale. ona. Jabe, oso. Venga, Venga, zuen txanda. Orain Ia, zuke be, egin behar dugu. Venga, Maialen, eman. Ni hasiko naiz? Animo, bai. Eman. Bai. Ia, marratxoarekin hasi? Vale, ze aholku ematen didazu hasi aurretik? Zerbait... Bueno, lasaitasuna. Erlaxatu, ez? Baiz, idazteak ere lasaitu egiten du. Hombre, bat, ezta? bai, bai, bai. Baina hau idazteko ere lasaitu. Egon Bai. behar zara guztiz Bai. lasaita. Maialen, gogoratu Vale. milaka lagun begira dauzkazula, Eta Bai, pultsua lasaitzeko. ona izan beharko dut, ez? Bai. Bueno, ni hasi ingo naiz. Ba, bai, Saiatuko hasi, hasi. dugu. Bale, ja, goitik bera, marratxo bat, Bai. eta orain zirkulo bat egingo baziru bezala. Betik, orain, ikutu marratxoa, bera, buklea gora, bera, eta orain gora, eta orain bera, eta orain bukle bat egin, oi ba, Ondo, ondo. Lasai. bai, venga, listo. Biba. Eta puntutxua. Ah. Eta orain zuek, Hor nasten naiz pixka. bueno, Ondo. lehenengo aldiz, Vale. ez dago txarto. Orain? Orain zeta bat, baina badauka descendentea, orain zu, orain E bat, dakizun bezala, eta orain gora. Bera, eta egin bukle bat. Wow. Venga, oso Ona, ondo. Maialen. Polita. Oso ondo. Ondo. Oso ondo, bai, Eta horrela, bueno. akatsen bat tartean gertatu ezkero, horria pikutara. Errepikatu, bai. Takarotara, ezta? Bai, Ja, bai. takillo, takillo. Bai. Takillo. Bueno, ea, Xabi orain zuk, Egingo ezta? niko nahi? Venga, Bueno, ni ia ezkera ber. naiz. Ez, hemen jarriko naiz. Vale? Bai. Vale. Ea, Xabi, lasai, milaka Lasai. pertsona daudezu. Erlaxatu, Zuri ezta? begira. Niri be, eh? Bai. Bai. Ea, guazen ba. Venga, marratxo bat. Venga, marratxoa. Goitik bera. Txak. Eta orain... Bukle bat, hori, ikutu marratxoa, gora. Oso ondo, gora, bera, orain bukle bat. Eta orain A bat, ui. Trampa. Hori, Trampa horren izan da. beste alfabeto bat ematen du. Hori trampa izan da, ezta? Eta arrosa? Eta arroxakin... ea, Venga, Bai. zuek. Ah, Venga, Xabi, venga, Xabi. izan da... Aitxuen, afaltada... Ez. Bueno, eta puntutxua falta dabe. Venga, bai. Venga, zeta holan, buklarekin, orain egin U bat, dakizun bezala, eta orain beste, eta gora, orain, oso ondo, Oso ondo. oso ondo. Bai. Bueno, Bueno, No, nahiko ondo, nahiko Bai, ondo. nahiko ondo. Lehen aldiz izateko, bai. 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 Bueno, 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 eta esate baterako... praktika. Hau da praktika. Vale, esate baterako, jarraian ez baldin bauti idazten, esku altxatuko banu, zuk momentu baten egin duzu, berriz joan daiteke lehengo lekura edo... Bueno, nahi baduzu geldi bat egintean, ba, hemen adibidez... Punta batean. Claro. Claro. Bai. Ikusi behar dugun non. bai. Eta zein da zure letrarik kutxunena? Ze letra idazten dituzu guzturen? Ba, niri gustatzen zait B, Idatzeko dituzu? Bai. Idatzi, Bai. idatzi Ja. nahi baduzu hemen, ni beharko naiz hemen. Ia ber, ba, gustatzen Claro, zait. bego bezala ez da? Bai, edo Beatriz, edo... Bai. Bai, ba... Zi, a ber, ba, gustatzen zait. Holako B, Wow, ze polita. bai, gustatzen zait. Wow! Gustatzen oso polita, zait. Ba, ez dakit, ia ber, ez zaidazue. Eta zenbakiren bat, gustatzen zaizu? Bai, gustatzen zait laua, adibidez. Gustatzen zait, hori, ba, hemendik. Ah, begira. Eh, Eta zergatik laua eta zergatik bea? Ba, daukate trazuak nahiko eleganteak, no? Ez dakit, I bat da sosagoa, ez da? bai. Ni oroitzen ez, nik egin Ados. dezaket zerbait. Ni oroitzen ez, txikian nintzenean, ikastolan Bai. ikasi genuela, H maiuskula, izugarri gustatzen zitzaigalako Bai. egiten genuen. Da polita. Horrela egiten genuela, Bai. naiz? Begira. Bai. Ez, bueno, ez dakit. Bai, holan, Mena ausartu inez. Bai. Ba, adibidez...
holan, ezta? Hola, hori da. Bai, gutxi gora, bera. Edo bekatera zaio. Piskatu bekatera. Bueno, gero herramienta badauka kontuak da, presioa egin, fina eta lodia, kontrolatu egin behar da. Baina, bueno, bigarren... Bigarren maila. Oso polita, Ozen berez. Bai. Ze polita. Ze polita, ze letra ona. Ze letra polita, benetan. Asko gustatu zaigu nola idatzi Gustatu duzun, zaizue, bai. Bego, Bai. zuk asko begiratzen diozu jendearen idazkerari, edo badago idazkera bat pertsona batena bereziki gustatzen zaizuna? Ni, fijatzen naiz batez ere eskuetan eta idazkeran. Osa, niretzat, bai, fijatzen naiz pilo bat. Igual, ezagutzen dudan lehen aldiz ezin dutia, zindalakoa da zura idazkera, baina bai, gustatzen zait. Eta ekarri dut nire aititeren kuadernoa, gehien gustatzen zaidan idazkera da, 7 urtekin egin zuen hau, eta, guztiz liburututa geratu nintzen, hau ikuste... Berak 7 urte zituen, Bai. Eta niretzat da super garrantzitsua, bai, geratzen naiz. Ematen dituk orduan fijatzen nola egiten zituen letrak, eta, bai, asko gustatzen zait. Zuk uste duzu garai batean garrantzia gehiago ematen zitzaiola, idazkerari esate baterako zura aititerena ekarri dugu, ezta? Bai. Gaur egun agian ez hainbeste, ezta? Bueno, ez diogu ematen orokorrean importantzia eskuekin egiten dugun kontuei, no? Eta nire ustez da super garrantzitsua bueltatzea horretan, bai. Bueno, goazen gure bide lagunaren gana, Asier Maia, arratsaldeon. Asierren izena ere politxa galdituko litzateke, eder batekin, ese batekin. Asier, ze politxa begok egiten duen lana, ezagutzen zen duen, kaligrafiaren mundua, gustatzen zaizu? Bai, beira. Ui, ara! Oso ongi, Asier, oso ongi. Ona. Gustatzen zait pilo bat, nahi beti esan diate letra ona dakala. Eta ordune, gero, Gasteizen hemen olerkietan gabiltzala eta eskaparatetan idatzi behar ditugu, eta bestelakoak, eta ordune, saiatzen naiz beti letra ona egiten, eta bai, ezagutzen dut, pendiente daukadan gauzatxo bat da hori, ez, kaligrafia ikastaroietako bat egin, badakan lagun bat egiten duna, bai, benetan, eta idatzi izan dizkit gauza batzuk, eta zoragarria da nola manejatzen duen, hori, luma, daude, elementu desberdinak, ez? Non egin behar dezun arabera, luma, pintzelak edo bestelako rotulki motak ere, eta baina ni badauzkat, eskaparatetako eta horrela badauzkat rotulki txiki batzuk, potoloagoa dienak eta dia pintzel moduko batzuk, ez? Hau da, malguak dienak eta idazteko, emate izu aukera, hori zabalago edo estuago egiteko, ez? Eta zoragarria da, nire dutzen zait hori, beak esan duna, ez eskuz egiten den edo zer dasko zer politxagoa da, ez? Eta adibidez, nik idatzitako liburuak, hain naiz eskuz egiten guztiak, ez izateko eskuz egindako liburu bat. Así que, zoragarria, gustatu zait pilo bat, eta hori hemen egin deten tontakeritxo hau, baina, saiatu nahi ni ere egiten, eta, zerbait egin da. Mila esker, Asier, mila esker. Aizu, doktore idatzi du, esan ongi idazten duela. Bai. Esaten diotela, letra ona eta letra txarrak badaude beraz. Bai, badaude. Oso, bueno. Esaten diotela, baina ondo idazten du. Ongi idazten du, ongi idazten du. Beste lagun jarriko izu ondoan, bego, eta gehiago ikasiko dugu kaligrafiari buruz. Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta idazketan aditua da Irune. Berak dio, eskuz idatzitako testu batek asko esan diezagukeela idatzi duen pertsonari buruz, eta gure idatzi bana ere aztertu du. Gurekin da Irune Ibarra. Kaixo, Irune, arratsaldeon. Kaixo. Irune, idazketan aditua zara, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Azalduko diguzu zein den zure lan esparrua? Ni harrapatuta gelditu nintzen letrakin, aspaldi da, urte asko dira, eta zen nintzen letra aztertzen, eta ondoren, hezkuntza mundura eraman dut pixka bat letraren azterketa hori, eta saiatu naiz, umeei, letra argia eta azkarra idazten erakusten, eta irakaslegoari argibideak ematen baita. Eta eskuz idatzitako testu batek informazio asko ematen digu idatzi duen pertsona horri buruz? Bai, imaginatu baino gehiago. Bai, Bai. Ematen ditu pistak, ezaugarri psikologikoak erakusten ditu, baldintza fisikoak baita, eta
psikopatologiaren ingurukoak baita. Beraz, hobeto ez baduzue edo non, edo zi momentutan zuen testu idatziak hor galduta utzi. Aha, ara. Bai, begira, Eta esan duzu, baldintza fisikoak esan duzu, ezta? Ezaugarri fisikoak, nola, edo... Bai, imaginatu alduzuen moduan, Parkinsona eta Alzheimerraren ezaugarriak nabaritzen dira idatzian, eta adibidez, anemiak eta alakoak ere, bai, gauza da, ni ez naizela medikua eta ez naizelakotan sartzen, baina noski ezaugarri psikologikoak eta fisikoak antzeman aldira. Egin zenuten lan bat, Modo Breve izeneko testu batekin? Zer egin zenuten? Hidalgo oketanik, egin genduna izan zen, 17. mendeko Modo Breve izen ezaguna dan argitalpen bat, aztertu genuen. Ordura arte edo orain arte pentsatzen zen Mikoletak idatzia zela, eta genitun pista batzuk, hori zalantzan jarri gendun, genitun susmo batzuk, agian beste pertsona bat izan alzala idazlea, eta hasi ginen begiratzen letraz letra, horriz horri, eta ematen du gure iritziz ez dela Mikoletaren eskuz egindakoa. Beste kontu bada, edukina agian berea dela, baina bentzat bere eskuz ez du ematen berak idatzi izan zuenik. Eta Modo Breve hori zer da? Euskal gramatikaren lehen idatzietakoa? Bai. Noizkoa da? 17. mendekoa, 1600 da, 53, 54, elako bat. Eta, lana intensoa izan zen, letraz letra begiratzen jutea, baina ziren arrasto batzuk egiten ditugunak eta gureak direnak, ikusten ziren desberdintasunak. Eta, parametro desberdina begiratzen dira, letraren tamaina, nondik hasten den, lerro arteko espazioak, ezaugarri propioak edo gazteleraz invariantes deitzen dira, alakoak begiratzen dira. Eta oso zaila da guk A bat hasteko modua edo haren barruan egiten duguna edo gauza horrek aldatzen jutea. Gure ritmoan egiten ditugun ezaugarri batzuk daude. Eta horrek alegintzen bagara aldatzen, geldiroago idazten dugu, lehenego naiz begiratzen nola gonzareten idazten, bi basuek, eta noski letra berri bat edo beste modu baten hasteko eta geldiroago egiten duzu mugimendua. Ezin duzu txilin buelta bat azkar egin, ezin duzu. Naiz eta nahi izan, eta naiz eta jakin zein dan mugimendu hori. Irune, irudi batzuk ekarrizkiguzu edo adibide batzuk ekarrizkiguzu, ez da? Ikusteko Modo Breverekin eze alderaketa egin zenuten. Ikusiko ditugu? Ados. Hementxe ikusten ditugu. Bai. Orduan, modu laburrako testua noren berdintsua den. Esplikatuko diguzu? Hemen daude. Ikusten duzue ezkerraldean Modo Breve testu hori, ezkerreko zutabean, eta zalantza geneukan, Saint Hill izeneko gizon ingles batek idatzia zan edo Mikoletak idatzia. Zuek fijatu zaitezte, hor ezkerreko zutabean ikusten duzue oso idatzita eta baita odol hitza ere beko aldean. Fijatu zaitezte horren barrukaldean dagon markatxo hortan. Ikusten duzue? Bai, baduko alako ezten bat barruraka bezala, ez da? Bai. Hidalgok erakutsi zidanean idatzia, bakarrik horigatik pentsatu nun Saint Hillek idatzia zela eta ez Mikoletak. Ze begiratzen badugu erdi inguruan dagon, hor agertzen dira A batzuk, agian txiki daude, baina handitu ezkero ikusten duzuen markatxo berdina daukatela bai A letrak eta bai O letrak. Eta begiratzen badugu eskubirengo zutabean Mikoletaren idatzian, beste mota bateko borobilak dira horrek, beste leku batetik hasten dira eta
angelutzuak dira baita, baina barrukaldean ez daukate halako mugimendurik. Eta gero jetxiera angelutzua da. Eta horrek atera egiten zaizkigu, hor ez dago tramparik. Zaila da hori norberari ateratzea. Bai, ikusten dugu. Zuek hori ikertzen egon zarete, eta beraz ondorioa izan da, norena dela, San Gilena dela? Ba hori ematen du. Eta jartzen ditugu beste bide batzuk ikertzen jarraitzeko. Gaur egun teknologiak aukera onak ematen dizkigu, badira programa informatikoak hori beste modu baten egiteko, ez begi utzez, eta badaude moduak inteligentzia artifizialarekin eta abar ikusteko zentzu diren, errepikatzen diren mugimenduak testu baten eta beste baten. Oso, ongi, Irune, eskerrik asko adibide hau ekartzeagatik, eta orain beste adibide batera joango gara, zeren esan dugun bezala, eskuzko idazketak pertsonaren ezaugarri psikologikoak eman ditzake, ezta? Bai. Bai. Eta gure idatzi batzuk aztertu dituzu. Guk testu bat aukeratu genuen, izarren hautsa abestia edo bertsoen testua aukeratu genuen, eta biok idatzi dugu testu berdina edo antzekoa. Xabi, zurekin hasiko gara? Oso ondo, terminan, bai. Ikusiko dugu zer idatzen duzun. Ikusi egingo da, edo, ara, mira, hori nire letra, bai. Bai? Ba hori da zure letra, nik esan nien sinadura ere agertu egin behar zela, eta hemen lehenengo eta behin ikusten dena da, hasten zarela ritmo lasai batekin, baina pixka dana, ez du bezala dago, inhibizio pixka bat dago, eta berutz junala mugimenduak libreagoak dira. Horrietan beti begiratzen da goiko aldea eta beko aldea. Zenbat eta berago juten garen horrian, ahaztu egiten zaigu norentzako ari garen idazten, eta mugimendu libreagoak, espontaneagoak ikusten dira beko aldean. Eta eskuineko margenetan berdin, begiratzen dira bi margenak. Eskuinerako ahaztu egiten zaigu, zer egiten ari garen. Bai? Bai, eta hemen, batez ere ikusten da ritmo lasai badaukazula, eta hau da, denbora behar izaten duzu, zure gauzak egiteko, eta adibidez lasoak ikusten dira, bukleak ikusten dira, letren R letretan eta baita sinaduran ikusten duzu, horrek diplomaziaren ezaugarriak dira. Diplomazia. Bai. Bueno. Bai. Eta ikusten den beste gauza bada, erabaki bat hartzeko orduan, asko pentsatuko duzula, fijatzen bazarete T letraren ezkerretik eskuinerako makila hortan, ezkerreko zatia handiagoa da eskubikoa baino. Eta hori askotan errepikatzen da zure hitzetan, idatzi dituzun hitzetan. Eta horrek erakusten du, ezarela bapatean zerbait egingo duzuna, baizik eta hor badago hausnarketa bat, eta sinaduraren kokapena ere ezkerreko aldean dago. Ara, begira? Oso ondo, bai, zuma gauza, Zer interesgarria, Xabi? Zer diozu Maialen? Bueno, nik uste dut baiet. Nik uste dut baiet. Baina zuk esan marko duzu. Eta ezkertia sara baita. Eta hori nabaritzen da, trasoak direlako, adibidez, teren makilak eskuinetik ezkerrerantza egiten dituzu. Dos. Bai? Bai, karo, bai. Bai. Begira. Eta hori ikusi daiteke, nun hasten den, nun hasten den da, nun bukatzen den. Bai. Oso ongi, oso ongi. Beraz, zuk aizara pertsona ezkerra den, ala eskuina den idatzi duena antzemateko. Bai. Bueno, ikusiko du gordan orain nerea? Zema gauza, Bai. Ea? Oso ondo, ea ba zer diozun Maialenen letraren kaligrafiaren gainean. Ados. Ea ikusten dugu. Ia non dagoen. Bai. Bere idatzia txikiagoa da. Ez dut auki aukerarik neurketak egiteko, dena eskaneatua izan da. Eta hasiera baten pentsatu nun zure sinadura beste momentu baten egina zegola. Ze kolore desberdina dauka, eta esan didazunez ez, dena batera eginda dago. Ikusten dena da, testuan dena eutziago dago, txikiago dago, testua da zure lana, zure gizarte giroa, eta hor pixka bat, zure buruari frenoa jartzen diozu, erritmo bizia da, bizkorra da, baina zure burua frenatu egiten duzu, eta zure etxeko giroan askatu egiten zara. Halako
zerbait ikusten da, bai? Era berean, nahiko pertsona independientea ikusten zaitut, ez duzu behar izan sinaduraren inguruan zer jartzea. Egin duzu zure izena jarri duzu eta aurrera. Eta zure idazkeran ere diplomazia seinaleak daude. Bueno, Xabi. Diplomazia, santo. Diplomazia, biok diplomazia. Ondo? Eta modu desberdinetan. Lerroak pixka bat olan serpentinak dira, eta borobilak, O letrak batez ere bukleekin egin da dituzu. Eta K letrak ere buklea daukate. Bai. Eta hor, sustraiak hitz hori azpimarratu duzu, ez zergatik? Bai, hor ikusten delako badaukazula ekimena. Makila, eskerrezkuineko makila, pixka bat aurreratuta dago. Eta hor ikusten da, dena, utzita dagoen arren zure testu hortan, badituzu alako ausardia batzuk. Egia esan, oso desberdina dira, eh? Bai, ez da. Ikusi duzu, tearen marratxoa, zehazki oso desberdina da, Xabi. Bai. Nik eskubitik eskerrera egiten dut, eta... Nik kasakriston. Tu nahi duzun bezala. Nahi duzun bezala. Gutxi gora bera. Ze interesgarria, zema gauza, Zema gauza esan ditzaken hitz batek, ez da? Bai. Eta, ondoren beti gauza galdetu egiten dira, eta marrazkiekin ere osotzen da informazio hori. Nik unibertsitatean, ere klasetan beti ematen diet monografiko bat, idazkera eta bere zailtasunena, eta beste bat marrazkiena. Diagnostikoa hezkuntzan erakusten dut, eta hauek teknika proiektiboak dira, eta oso garrantzitsuak pertsona nola dagon ikusteko. Bere garaian Sarajevora jo nintzen umen marrazkia jasotzen gerra ondoren, eukin nuen aukeran eskoletan lagina jasotzeko, eta hori hurrengo baterako utziko dugu. Interesgarria benetan. Irune, errealitate berri baten uzgoaz, egia da geroztak gehiago erabiltzen dugula boligrafo digitala, adibidez tabletean gauzak idazteko guk bezala. Horrek zer esan nahi du, gure senetik eskuz idaztea datorkigula? Eskuz idaztea, arkatz bat eskutan eukita zerbait idaztea, sortzea oso erresa da. Asko erresago teknologiarekin baino. Egia esaten dute gure sormena aktibatu egiten dela, eta ideia gehiago etortzen zaigula, bai heldu hoi, bai ume hoi, idea gehiago etortzen zaigula eskuz idazten dugunean. Hori, bai, evidentzia zientifikoak dira, hori esaten dute, eta burmuinaren, pentsamenduaren eta hizkuntzaren guneak aktibatzen dira letrak, marra egin ezkero. Eta umeen kasuan, hobeto gogoratzen dute gero letra, hau da, epeluzeko oroimenera bidaltzen dute letra, ez da biltza inventatzen edo asmatzen denbora guztian letra, eta eragina ditu beraz irakurketan, matematikan eta trebezia finetan. Benetan, zema gauza, benetan interesgarria, bai, Begok eta Irunek kontatu diguzuena, idazketari buruz hizketan jarraituko dugu, beste alderdi bat ezagutuko dugu orain, beste pertsona batekin, Donostiako Tamaio papertegiak 1900 eta 14 darama idazketarako tresnak saltzen. Eta gurekin da, negozioaren laugarren belaunaldia. Ibai Tamaio, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi, bai. Beno, Ibai, aro digital bete-betean bizi gara orain eta zuek dendan sumatu duzue bai lumak eta idazteko gailuak gero eta gutxiago saltzen direla? Bai, urte batzu ja daramazkigu, egia da, evoluzioa salmentetan beruz dijoala, ez, argi eta garbi. Baina, evoluzio horretan ere bai, beste tresna berri batzuk azaldu dira, denok ezagutzen ditugun rotuladoreak eta pixkat arte ederretaruntz pixkat abiatuz, beti gauza berriak eta pixkat moldatuz, ez, gaurko egunera, ez. Ibai, zure birraitonak 1914 urtean zabaldu zuen denda, pentsatzen dugu garai hartan nahiko ohikoa izango zela idaz luma bat erostea? Bai, garai hartan, bereziki nire birraitonak iriki zuenean hasiera batean inprenta bat zen, ez?
baina gero evoluzionatzen juntzen, eta egia da, 50. hamarkadatik aurrera, oso garrantzitsuak zirela gure dendan lumak, batez ere, gero boligrafoak, kalkuladoreak eta bar, eta orain gure txanda da, eta egia da, beste era batera funtzionatzen duela asuntoa, eta, esan dizuedan bezala, pixka bat orientatu dugu gure negozioa edo arte ederretara, eta bertan dauden teknika berriak edo pixka zabaltzera eta tailerrak egitera, eta barrez. Eta izu Ibai, kaligrafo bat daukagu gaur hemen platoan, da pentsatzen dugu beraientzat oso tresna garrantzitsua dela, ezta? Bai luma edo bakoitzak behar duen gailu hori, zuentzat bezero horiek oso garrantzitsuak izango dira? Garrantzitsuenak, bai. Eta oso saiatzen gera ondo zaintzen, eta egia da gozada bada beraiekin egotea, eta asko ikasten dugu beraien ez? Bai. Ibai, zuek idazketa tailerrak antolatzen dituzue, lettering tailerrak, harrera ona izaten dute? Bai, oraintxe bertan bupa da, ez? Post bat urte edo daramazkite tailerrak gure dendan, eta egia esateko oso harrera ona izaten ari da, ez? Eta leheno esan dizuten bezala, rotuladoren mundu hau, zabaltzen junda, kolore pilo bat ateratzen dituzte fabrikanteek, eta hori ikusten dituzuen irudietan, oso harrera ona, eta jendea oso kontente juten da dendatik, bai. Jarraitu horrela, Ibai Tamayo, benetan eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik, Tamayo dendako arduraduna, ondo segi eta lan asko egin, ikusi arte. Mila esker, Zarka handi bat. Venga, arillo, baizan. Eta Asier Maia, hortxe zaude zu ere gure zai, irakaslea zara, zuk uste duzu gaur egun ikasleen artean kaligrafiari gerozta garrantzia gutxiago, ematen zaiola gutxiago lantzen dela? Zoritxarrez, bai. Ne ustez, ni naiz eskola zaharretako irakaslea esaten diate askotan, eta ni naiz, ez dut esango ordenagailuaren erabilaren kontrako, ordenagailua gure bizitzan dago eta jakin behar dugu erabiltzen, baina gero eta gutxiago erabiltzen dute ikasleek idazteko, ikasten idazteko, eskuzko idazkera. Eta da, latza, irakaslea garenok eta hor Irune ere hor dago, konturatuko da, unibertsitatean gero eta kaligrafia kaskarragoakin alegatzen diala, fizikoki irakurtzen zaila dana, eta berak esan duen moduan oso garrantzitsua da ustez eskuz idaztea. Motoizidade finetik hasita beste sormena bidean irekitzen den zerbait dalako, ez? Idazteak eskatzen du kontzentrazioa, idazteak eskatzen du erne egotea, eta behartzen zaitu zure pentsamendua ordenatzera, eta behartzen zaitu beste buru mekanismo hainbat manejatzera, ez? Eta orduan, hoi galtzen baldin bada, galduko da sormenaren puntu oso hundila. Eta ordenagailuan idazteak, nik adibidez idazten dut, eskuz. Ordenagailua pasa beharko da, eta egin beharko dugu dana, ez? Eta oso garbi izan behar dugu, ume batek idazten duenean, bere memoriara pasatzen da askoz errazago idazten duenean, eskuz idazten duenean, eta gero hori irakurmenean ere eragina dauka. Horrek, zergatik irakurtzen duena, azkarrago irakurriko du, identifikatua daukalako. Beraz, eutxi gure luma txiki hauekin ere idaztera. Asier Maia, eskerrik asko, plazer bat aste hona izan dezazula. Ondo izan. Berdin. Mila esker. Eta Pego eta Irune, eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso interesgarria izan da benetan. Asko ikasi dugu zuekin. Eta aurkituko zaituzte nonbait hitzen artean eta letren artean. Mila esker. Eta irakurtzen eta idazten jarraituko dugu gaur otsailak 20 Euskaldunon egunkaria itxizela 20 urte betetzen direlako. Eta Gontzal Dorrontzoro gure lankidea Imanol Murua Uriarekin egonda egunero behar genuen liburuari buruz hitz egiteko. Gaur 20 urte bete dira Euskaldunon egunkaria itxi zutenetik, eta Imanolzuk bertan egin zenuen lan. Zelan bizi izan zenuen egun hura?
Egun oso intensua edo egun oso intensoak izan ziren, bai niretzat, bai nire lankideentzat, bai egunkaria bere proiektu sentitzen zuten guztientzat. Asko 1990an egunkaria sortzeko prozesuen aritu ginen, beraz oso gurea zen proiektua, etzen bakarrik lanbide bat, eta bapatian, bortizki itxi zigutenean, mundua gaina erori zitzaigun, ez? Zer suposatu zuen itxiera horrek? Itxiera horrek suposatu zuen bidegabekeria izugarri bat, euskararen da euskaldunon kontra, adierazpen askatasunan da informazio eskubidearen kontra, gure lankidea atxilotu eta torturatuen giza eskubideen kontra, hori guztia suposatu izan zuen. Perspektiba bizkarekin begiratuta, alde honik euki bazuen, batez ere gerora gertatu zena kontuan hartuta, alde hon hori izan zen erantzuna, eman genion erantzuna. Jendea zen isilik eratu? Ez, amorrua handia izan zen, ez egituan konturatu ginen, gizartearen zati handi bat gurekin zegoela, eta garbi geneukan, urrengo gunean periodikoa kalian utzi behar genuela, periodikoa egin behar genuela egun horretan ere, eta alaxe egin genuen. Hori da, zuek egunero egunkaria sortu zenuten, berria egunkaria sortu horretik. Bai, itxi zuten egunian bertan, ustekabe horri nola edo ala erantzuteko, alako emergentziazko produktu bat sortzen asmatu genuen, emergentziazko kazetaritza egin genuen, eta hoxe, egunero funtzio hori bete zuen, egunkariaren eta berriaren arteko zubilana egitea. Zuk Imanol, aurten, egunero egunkaria horren, liburu bat idatzi zu, ezta? Istorio horren liburu bat. Bai, liburu hontan jasotzen dut eguneroren bizialdi laburraren kronika edo erreportajea, egunkariaren itxieraren historiaren parte da, eguneroren jaiotza eta eriotza ere, eta egunkariaren eta bere itxieraren historia osoago baten barruan, piezatxo hau ere falta zen, eta horren emaitza da, hauxe da, liburu hau. Egunero behar genuen, orain 20 urte gertatu zena hobeto ulertzeko, liburu paregabea. Eskerrik asko Gontzal, eskerrik asko Imanol Uria. Eta gaur astelena da, eta guk planak aldatu ditugu. Asteburuari ez ezik, aste guztiari ere kolore jartzeko. Biba, Albina Stardust! Kaixo! Kaixo! Oso ongi tatzu, Oso ongi. Ondo? Seguro ondo? Oso ondo, kariño, oso ondo. Bai? Erki, haizu, korapiloak atalean osasun mentala gaitzat astero izaten duguzu gaur, osasun mentala eta generoa lotu nahi izan dituzu, ez da, Albina? Bai, hori landu nahi izan dugu, ze uste dugu garrantzitsua dela osasun mentala lantzea feminismoaren ikuspegitik edo generoaren ikuspegitik. Bai, ze osasun mentalak generoak ere baldintzatuta dator. Bai, gehien bat genero estereotipoak eta gizartean sortutako sistema hau, ez? Duela gutxik, edo hori zait burura, La Furia raperak esan zuen, baditugun trauma guztiak sistema patriarkalaren erru direla. Orduan, esan dut, baditugun sistema, baditugun trauma guztiak sistema heteropatriarkaletik datorrela. Eta nik ere uste dut. Horregatik, beti aztertu behar dugun osasun mentala, ditugun traumak eta bar, beti feminismo edo generoaren perspektibatik. Jakiteko nondik datorren. Eta kalera atera zara, kasu honetan Iruñan izan zara, inkesta bat egiten. Zer esan dizute, herritarrek? Jendeak argi dauka generoaren influenzia edo hor dagoela, eta horren horren presioa ere sentitzen dugula eta horrek eragiten duela gure osasun mentalean. Berdin du gizon edo emakume izan, Ikusi merko dugu zen. Ikusiko dugu. Zer pentsatzen du Iruñako jendeak osasun mentalari buruz? Osasun mentala eta feminismoa. Bi kontzeptu ezberdin, baina erlazionatuta daude. Sistema patriarkalak eragina du gure osasun mentalean. Ikus dezagun.
Zuk uste duzu behar beste hitz egiten dugula osasun mentalari buruz? Hitz egiten behar dugu gehiago. Normalean da gai nahiko tabu. Gainera, nik ikasera naiz gizarte integrazioa, egiten dugu psikologia, eta hitz egiten dugu gai horretaz eta beti esaten dugu garrantzi gehiago eman beharko litzaiokela. Osea, hitz egin behar dugu hau eta normalizatu eta normala da. Hainbeste arazo diskutatzen direla. Eta, claro, normaltasun batera iristeko kostatzen zaigu eta falta zaigu uste dut. Adibidez, gazteen artean, normalagoa dela horretaz hitz egitea, baina gero gurasoekin edo familiarekin, esaten dute, gazten kontuak izango dira, beti hori da normala, plan zuen adinean, nik uste dut ez plan ez dela normala eta gehiago hitz egin beharko litzatekeela. Eta zergatik uste dut ez dugula hitz egiten? Behar bada, oaindikan ez garela nahiko naturala, konelako gaiekin, eta hori, beti lotza edo onelako sentimenduren bat sentitzen dugu. Uste duzu sistema patriarkalak eragina daukala gure osasun mentalan? Bai, uste dut gizonak oso itxita daudela, bere emozioak eta hori erakusteko. Beti gu mantendu behar dugu gure macho itxura hori eta beti izan behar gara harria baino gogorragoak eta emazteak sensibleagoak eta honelako arazo baten aurrean, ez baduzu azaltzen, ez baduzu ateratzen barnean daukasuna, behar bada horrek eragin batukat dezake. Eta uste duzu oraindik ere aurreiritziak ditugula osasun mentalari buruz? Asko, pila bat, bai. Psikologara joaten naiz, oso gaizki zaude. Ez, nire ustez, joan behar garela guztiak, eta badakit oso garestia dela, baino. Zer egin dezakegu aurreiritzi hauekin bukatzeko? Da mentalitate aldaketa, baina mentalitate bat ez da aldatzen biegunetan. Psikologari buruz hitz egin, laguntza behar duzunean eskatu. Bueno, nik uste dut aleginak denok egin behar ditugula aldatzeko patroiak, bai emakumeak eta bai gizonak, pentsaera aldatzeaz gain egin behar ditugu ere hainbat alegin. Hortxe jena dioena, eta Albina, kolektiboa berezik zaurgarria da osasun mentalari buruz ari garenean? LGBT kolektiboa diozu. Nik esango nuke, baiez, baina ez berezi. Bai, baina mundu guztiak, azkenan emakumeek ere badute beren presioa, gizonek ere badute gizartaren presioa, azkenan moduren batean guztion eragina dau, guztion gan dauka eragina sistema patriarkalak, eta sortzen diguten presio hori, ez? Eta zuk, eragin horiek noraino iristen diren argitze aldera edo, estereotipak taldeko lagunekin izan zara? Hori da. Zer esan dizute, nortzu dira? Estereotipak da, elkarte bat, talde bat, eta bereiek lantzen dute osasun mentala feminismoaren ikuspegitik. Eta horren oso interesgarria da, hori hausnartzen dutelako, trauma hauek eta nondik datozten, eta zer egin dezakegun, hauei aurre egiteko. Ezagutu ditugu? Ezagutuko ditugu? Venga, ezagutuko dugu estereotipak elkartea. Kaixo Itziar eta Mireia, mila esker gurekin izateagatik, zuek estereotipak elkartearen sortzaileak zarete, ezta? Baina zer da estereotipak? Estereotipak da osasun mental feminista lantzeko elkarte bat. Duela urte terdi sortu dugu, eta oraindik ibilbide luzea dekogu abentura honetan. Eta zer esan nahi du osasun mental feminista? Gure azkenean elkartea sortzeko arrazoia edo izan da pixka bat, osasun mentalean sartu garen pertsonok ikusi izan degula feminismoaren ikuspegi horren falta. Eta zuen elkartea mundu guztiarentzat da? Feminista moduan identifikatzen diren pertsonentzat. Bai, egia da orain arte, bai izan degula heteronormatibitate hortatik ateratzen diren pertsona guztientzako, dirudigulako zaurgarrienak garela momentu honetan. Beraz, babes espazio hori bai eraiki nahiko genuke. Eta zeintzuk dira estereotipak elkartearen helburuak? Gure lehen helburua da osasun mentala eta generoaren arteko harremana hausnartzea. Beste helburu bat izango litzateke emakumeen alduntzea. Beste helburu bat izango zen estereotipoak haustea.
alde batetik genero estereotipoak, baina baita ere osasun mentalarekin lotuta dauden estereotipoak. Azkenean gure gizarte heteropatriarkal hau antolatuta dago bitan, sistema binario batean antolatuta dago, bi generotan, gizona eta emakumea, ez? Horrek antolatzen dau gizarte bizitza osoa, lan aukeratzeko orduan, gure irudi fisikoa nolakoa izan behar den, ez? Eta, klaro, gizarte hori antolatu du patriarkatuak, hau da gizonezkoek, baina patriarkatuak, ez gizonezko guztia. Eta orduan horregatik antolatuta dago patriarkatuarentzat, eta horregatik emakumeek pairatzen ditugu egoera okerragoak, ez? Sistema horretan. Adibideren bat duzu edo nola eragiten du? Jantzi bargarenera edo eman behar dugun itxura fisikoa izan behar da gure generoaren araberakoa. Zer gertatuko litzateke ni etorriko banintz gizonez jantzita edo gizon bat etorriko bazen emakumez jantzita edo, osea, generoarekin haustea itxura aldetik eta horrek zure osasun mentaldean eragina du. Eta aurrera begira, ze pauso edo ze aldaketa mamar ditugu? Sistema errotik aldatu. Ezin dugu esan psikologo gehiago behar ditugu, ez. Edo psikologoen ikuspegia gatu behar dugu, ez. Zeolan ez da arazoa konpontzen. Konponbidea da buruz bera jartzea sistema. Azkenean ikuspegi bat da osasun mentala zaindu behar degula, baina ikusi behar dugu orokorrean zer ari den gertatzen. Hori ere kontutan izan behar dugu, ze bestela partxeak jartzen ari gea, ez? Badirudi norbera gaizki baldin badago, norberari gertatzen zaizkion gauzak direla, eta ardura ere bai norberaren gandagoela. Eta zuen elkartera hurbildu nahiko bagenu, zer egin beharko genuke? Gure web horrian badago informazio guztia, ze ekintzak eta ze helburu ditugun, eta bertan dago galdetegi bat betetzeko, bazkide egiteko. Pues que maravilla, bikote. Mila esker gurekin izateagatik, eta mila esker egiten duzuen lan zoragarriaren gatik, mesedez eta favorez. Que maravilla. Eskerrik asko. Bai, lan handia egiten dute. Lan handia egiten dute. Eta zer gertatuko litzateke bihar ni emakumez jantzita azalduko banintz bi batzuek aurkeztera, edo zu gizonez jantzita? Ba, oso interesgarria litzateke. Egin beharko genuke egunen batean, eh? Zergatik ez? Zer gertatuko litzateke? Hori ja ikusi beharko genuke, ez? Nik proposamena egingo dut. Gustatu zait. Venga, egunen batean egingo dugu. Gustatu zait. Baina, bueno, oso garrantzitsua da, mendik esan nahi dugu hori. Osasun mentala beti buruan izatea, lantzea eta gehien bat feminismoaren perspektiba ere bertan izatea horretarako. Eta horretarako badugu estereotipak eta antzeko elkarteak. Albina Estardaz, mila esker. Mila esker zuei, cariños, berdin. Eskerrik asko, Albina. Albina kolorea ekartzen dio gure plato ederroni eta kolorea, freskotasuna eta gaztetasuna ekarri dizkio hurrengo gonbidatuak Euskal Herriko bertsolari txapleketari adibidez besteak beste. Joanes Ilarregi, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Joanes, zer moduz hasi duzu urtea, ondo? Bai, bueno, ja aspaldi xamarrasi ginen, baina ongi. Bai, eta sagardotegien agendak eta bertso saioak eta zer moduz doaz? Bueno, ongi, bertso saioanak ongi eta sagardoteginak bai ongi. Eta, bueno, batzutan elkartzen dira. Bertsolari oso gaztea zara, baina dagoeneko zure ibilbidean alako urrezko horri batzuk idatzi dituzula esan genezake. Gehiago etorriko dira, Joanes? Bueno, ez dakit etorriko dien edo ez, baina, bueno, oain goz behintzat saiatuko etor ditezen gehiago. Ba, Joanes Ilarregi, mila esker gurekin izatearren, mila esker bisita egitearren, eta zuek badakizu, berehala ez joan urrutira, Joanes Ilarregi. Hemen txegara, arratsaldeon berriz ere, bueltan gara, inauteriak ez dira bukatu, Esate baterako Tolosan gaur, astelenita eguna, eta nibiliko dira patetik bestera. Egun handia batzuk lanera etorri behar izan dugu, baina ikusten da, biztan da, festak aurrera jarraitzen duela, eta batzuk izan gozatzeko tartea hartu duzu eta hartuko duzu. Gaur egun osoan zehar dantzan arituko dira, herriko kulturtaldeak, eta soka muturra eta zezenak ere izango dira. Eta dantzan jarriko gaituzenak hemen platoan izango dira, Jon Artano, Mikel Elizegi eta Aitor Manterola, arratsaldeon irukote! Arratsaldeon! Geltokiak eta Happy Bank. Ondo, eta zuekin hobeto. Hoixe behar dugu. Baina nik eta ben gonbidatua behar dugu. Hori ere, bai. Gonbidatua behar dugu, txapelketa nagusiko finalean gazteena eta Nafarroan jokatutako finaleko Nafar bakarra. Biba, Joanes Ilarregi. Aupa, Joanes. Aupa, Joanes. Arratsaldeon. Barrura. Hemen horrela egiten dugu, Joanes. Bai, erreberentziak. Zer moduz zara, ongi? Ongi, zuko bai. Baita?
Zeman apar hemen. Ze pasatzen da, Joanes, bakizuguk Andoni Gainarekin txapelketen errepaso bat egin dugu, txapelketak irauten zuen bitartean, eta bertan askotan aipatu ditugu, Maialen gogoratuko zara, gazteak ez, finalera iritsi diren gazteak, Jon Sarasua bere garaian, Sustraiko Lina, Gaztelumendi, Euskitze, zu ere horre beste pauso bat eman eta historia pixo bat egin duzu aurten, Joanes? Bai, bueno, nik uste aurten komentatu izan du dela, ez? Txapelketa ezberdin bat izango zela, eta azkenen txapelketa ez da finala bakarrik, baina finalen bai islatu dela, bai berritasun batzuk ehondu diela, eta horien artean haize freskoa sartu dela, edo ez dakit nola esan. Eta txapelketa hasi zenean Joanes zuk nun irudikatzen zenuen zure burua? Navarrarena, baina behiko asientotan bukaeran. Nik txapelketa hasieran batez ere, nahi nuna zen bertxotanin eta gozatu, eta noski, alik eta urrutina aiatu ere bai. Pena emango lieke lehenbiziko, asteburun tokatzen zitzaien lehenbiziko saioa, eta prestaketa guzti eta gero, saio batin, eta gero kanpora joan, eta txapelketa guztiek kanpotik bizi behar izate horrek. Hori da, eta kanporagotik bizitza tokatuko litzaieke orduan. Bai nahi nun, altzen urrutina jatu, baina, hasi aurretik inondik inora enuke imaginatu lehingo horreino aiatuko nitzenik. Ze sasoi puntutan harrapatu zaitu txapelketa gaurten? Esango nuke pertsonalki momentu on baten edo egoki baten harrapatu nahuela, eta horreke bai laguntzen dola, ez? Azkenen naizta asko prestatu zuk bai txapelketa, bertsoa eta nahi dozon guztie, pertsonalki eta animikoki nola zauden eta zure bizitzan bertsoaz gain beste hainbat gauze daude. Hoiek nola dauden ere bai baldintzatzen dola zure holtza gaineko jardun hori. Eta esango nuke alde hortatik momentu hon baten harrapatu naula, eta horrek ere lagundu ditela. Eta txapelketa bukatuta gero ze puntutan zaude? Ze ez da erresa izaten, amaiera eta gero ere egotea? Oain, esango nuke oain nahi diela etortzen nekek eta aje guztik, oain edo oain ja igual pasatzen pixko bat, baina bai, azkenen ibilbide oso luzea da txapelketa batez ere hasieratik bukaeraino inezkeo, eta tarte guzti hortan bizi dozon tentsioakin, hoi dena akumulatzen eta gehitzen joaten da, eta bukatutare deskantsatzeko tarte handik ez daukezo. Gero finalistan saioak eta hasten die gabonetan eta bat eta beste, eta orduan, inertziakin ongi eramaten dozo, baina ja dena bukatzen denen eta pixko bat apar hori jesten denen, nik uste orduan hasten diela nekek etortzen, eta nabaritzen da bukaeran. Joan ez da, ze sentitzen da inbeste jenden aurren bertso bat zegotzeak izona? Enpeti komite baina inbeste behizak horroko irudi hori, Jesu Kristo jendepia denak iri begira. Momentun arabera eta gorputzaldin arabera. Nik uste holtza gainen gino den zortzik ere eta egunen zehar ez ginula modu berdinen bizi izan. Momentu batzutan igual erreparoa, beste batzutan gozamena edo plazerra, beste batzutan ez dakit beldurre. Nik uste egun osoan zehar sentsazio diferentek bizitzeko aukera ematen dola. Gaina normalen ustut bertsolari bateko holtzan gainean edo lasaitasun nahi txura, eman behar duela, iri kostatzen naizik hori disimulatzera, tokatu altzaik edo... Nik uste nun hasi aurretik gehiago kostatuko zitzaiela, baina azkenen enun asko antzestu beharrik izan, egia esan nahiko lasai ehondu nintzelako, eta horrek bai egun guztie aurrera eramaten lagundu zin. Horrek laguntzen du lasaitasun horrek, patxara horrek. Joanes, atzera begirada bat eginda zure ibilbideari, 3 aldiz eskolarteko Nafarroako txapelketa irabazi zenuen, 18 urtetik bera, eta gero etorri zen jauzia, ez da? 2019ko Nafarroako finalean, elkatu zinen. Salto hori nola gogoratzen duzu? Txikitik haundirako salto hori? Ez dakit, atzera behide jarrita, igual bai esango nuke dela inoiz nik bizitu duten bezala behintzat saltoik haundina edo izan du dela. Azkenen esan diteke orduan hasi nintzela txapelketa mundun edo txapelketa haundin mundun
sartzen. Eta lehenbiziko aldiz, final batera aiatzek dauken esan nahi horrengatik, hoi izan duzen nik uste gehien markatu ninun saiotako bat. Egia da guain azkeneko txapelketa eta gero, beste mugarri batzuk ere bai jarri diela, baina hor ja asko ze barneratu daukezo, ohitugoa zaude baita ere txapelketa mundu hortara, eta horrek ez tokentzen ez poza, ez ilusioa, ez inditenik, baina lehenbiziko hoi izatek nik uste badaukela esangura ezberdin bat. Eta beste jauzi bat egiten da, Joanes, ez txapelketetan baizik eta herriko plazetan, bertso afarietan, bertso bazkarietan kantatzearena. Hori oso desberdina da, salto hori ere. Bai, azkenen batak besteak hartzen dola esango nukenik. Txapelketa bada lehia bat eta, gustatu gehiago edo gutxio gustatu, azkenen plaza handi bat, baina baita ere da eskaparate bat eta trampolin moduko bat gero ondoren etorriko dien saio eta plaza guztitarako. Azkenen txapelketa izango da behin 2 urtetik edo 4 urtetik, baina plazak astebururo daude, boladan arabera gehiago edo gutxiko, baina jendek erreferentzia modura txapelketa dauke, horrek daukelako mediatikoki jarraipen gehiena, bai sare sozialetan, dena. Orduan, txapelketetako izenakin gelditzen da askotan jendea. Eta horrek, nik uste ekartzen ditola, zenbat eta urrutira goiatu edo zenbat eta emaitza hauek esan dezagun, plaza gehiago izatea, edo behintzat jendek gehiago ikustea zu eta gehiago goratzea gero. Eta non disputatzen du gehiago, afari bazkari batean edo holtza gainean txapelketan? Nik uste ez da hola konparatzeik oso ezberdine da. Bietan tokatu altzaizo gozatzea eta bietan tokatu altzaizo sufritzea. Ematen do txapelketan asko ze bideratua da hola dena sufritzera, ez? Batez ere lehiari ematen dion garrantzi horrengatik, baina guk bertsoa nola bizidun, plaza baten 20 pertsonakoa eta otordu baten baita ere sufritzea tokatu diteke, giro hotza daulako, edo zozolako lortzen publikoakin konektatzea edo dena delakoa. Orduan, denak dauke bere ezberdintasuna. Nik galdetu nahi nian, oin digestioa etzakit eginda egongo izen, edo ja txapelketarena. Eta seguro asko jende mordo bat gerturatuko guen igana, eskatu gabeko alkuak ematera, eta komentarioak egitera, eta loreak ere bai, eta bertsotatik kanpo ere bai, seguro asko, euskaltegian edo. Zer geratu zaiko? Baten arrasto gutzi aldik, komentarioen batek edo? Ez, nik uste hori erlatibizatzen jakin behar dela, eta, egon du da, prozesu guztiontan jende bat aholkuk eman dizkitena, eta asko eskartzen dizkiotena, baina nik eskatutako gomendioak edo aholkuk zielako. Bestela, jende bateri nik uste, behin pixko bat azaltzen astezanetik aurrera, denak badakigula nola jokatu behar den, eta parrandan edo zeintokitan tokatzen zaizonen, denetatik dakin horietako bat, bai esan, eta aurrera, eta listo. Erkiten dut. Joanes, orain dela pare bat urte dagoeneko hemen izan zinen, Nafarroako txapelketa baino lehen, eta txapelketa buruz hause kontatu zen. Tira, Joanes, guk erraz esan dugu etzaretela urrun ibiliko, baina kanpotik errez esaten da, ezta? Bai, azkenen ez, txapelketan dena korreri behide egoten die, edo egoten ez, beti finala, edo aldeen urrutina aiatzea, eta bai, kanpotik errez ikusten da, kartela ikusten, eta hau aurreako da, hau ez, baina, gero azkenen zuek biegre jakingo duzu, hoi egun baten jokatzen da, X bertxotara, eta egun hortan inbehar da, gero aurrea joan nahi balin bada. Lehenbizi behintzat finalen sartzea, eta, ja behin txabatek esan donetiken pixko batez, finalera pasatu ezkeo, probatu ginen azkeneko antzertzen, eta plaza ikaragarri politia da kantatzeko, beraz, han gozatzea, eta gero, beti esaten dena da, baina etorriko da etortzen dena, eta etortzen balin bada Euskal Herrikoan kantatzeko txartela, poza izango da, eta bestela jarraituko du baita ere bertxotan.
Eta etorri zen, Denak, aipatu dituzun denak errenkan etorri ziren. Eta askoz gehiago ere, bai. Eta gehiago ere, bai. Eta askoz gehiago. Zer dira gauzak, ez da? Bueno, holako eta maitare ezin da pentsatzen den guztia esan, ez? Zu pentsatzen zeroen orduan nun bukatuko zenuen? Ez, nun bukatuko nun pentsatzen, baina zer nahi nun bai. Baina, bueno, dena esateare gehiagi izango litzake. 2021ko Nafarroko txapelketa hori saio Alkaizak irabazi zuen, zuk laugarren egin zenuen. Bertan eskuratu zenuen Euskal Herrikoan kantatzeko txartela, esango dugu. 2019ko Joanes Ilarregirekin, ze diferentzia egon zen 2021ko txapelketa hortara? Oda, lehenbiziko Nafarrotik bigarrengo Nafarrokora? Ba, ez dakit. Oain batez ere azkeneko nagusia dauketelako indiken oso presente eta igual pixko bat aztu edo urrutiko gelditzen zait hori, orduan ez dakit zehaztasun haundiz esaten. Baina esango nuke, naiz eta 2 urte pasatu, olako plaza baten behin kantatzek bakarrik ja, esperientzia puntu bat edo ematen dizola. Orduan, nik uste batez ere hori, bai, txapelketan rekorrido luzegoa izan eta esperientzi gradu bat gehiokin joatea, eta horrek karri dezakena segurtasune, erabakik hartzeko zure bururi ematen dizkiozon lizentzia gehiago edo gutxio, eta hortaz gain baita ere, lehen esan duna txapelketak plazak ekartzen ditonez, plaza gehiago inda jatzen balin baza txapelketara, aurretik zure burue probatzeko baita ere, eta esperimentu gehiago egiteko aukera inda, aukera ukita aiatzeza finalera. 2019an Julio Soto, 2021 saio Alkaiza, 2023 Ilarregitarren bat? Bueno, ez dakigu haindik izen emateare ez da zabaldu, ez dakigu zeinek emango don izena, ze nola jatuko gan, bestek nola jatuko dien, orduan, ez da momentu honetan nire burun hiltzatuta daun zerbait, enaiz haindiken Zinuzu hortan. pentsatzen duzun dena esan, ez da? Hori ere. Entzun urrengoan etortzen zarenean, gaurko hau aterako data. Hori da. Bueno, telebistan hori da, ez? Gehiena bat, gezur makillatu bat bota, eta hori. Ez naiz, hortan asko pentsatzen jarri. Ni kuriosidade badakat, pertsolari bezala maniak bai aldituzu? Bertsolari bezala, Bertsolari bezala? Bertsolari bezala, ez pertsona esan dut ez, kalean ez bertsolari bezala. Bueno, batzuk bai, eta batzuk kostientek eta besteek inkostientek, jende bat igual fijatu izan da, baina oain igual gutxio saiatu naizelako konpontzen, baina beti lehen mikrofonora hurbilduta kantatzen hasi horretikola soinu bat genuen, eta nire ingurun behintzat bastante komentatu izan duzen hoi, edo nizerrakit. Askotan, maniak baino gehiago die urduritasunek ekartzen diton, tik batzuk zu momentun kostiente etzana, baina gero esaten dizu ikusten oso bidea, eta esan hostia bai, hori jendotera bat eta enaiz kostiente. Baina, nik uste dolako gauzetik izaten diela. Bueno, txapelketa nagusian, zure lehen saioa Arrasaten izan zen, irabazi egin zenuen. Bigarren saioa Elizondon egin zenuen, bigarren egin zenuen orduan, eta saio ederra egin da, zu zeinekin geratzen zara? Bueno, ibilbide guztin, nik uste saio guztietan ondu diela, gozatu duten, eta lanitea edo sufritzea tokatu zaiten saioak edo bertsoaldik, baina osotasunen hartuta, igual Elizondoko saioakin geldituko nitzeke, batez ere sentsazioangatik eta gorputzaldingatik. Nik uste benetan libre eta lehen esaten ginen, esaten nun, lizentzio horiek eman da nire bururi joan nintzela, eta nik uste horrek bat gauze batek besteak hartzen dola, eta askatasun edo lasaitasun hortatik joatek gorputzaldion batek harrizin, eta gorputzaldion horrek, gero bertxotara eraman da, emaitza ona mantzula baita. Eta emaitza ona izan zen Alaia Martinekin zortziko txikian egintzen utena Elizondon, Joanesek sexopa zabaldu eta lehenbiziko bezeroan hor eta ama, ikusi. Hori entzun dute eta belarriko mina, amak kontatu nahi du pasarte zikina, sekula enintzake jaioko jakina, jostailuekin ari izan du bazina, jostailuekin ari izan du bazina.
zina. Ondo pasa genuen hemen, Oso ongi pasatu Zuk ere bai, ezta, gozatu zenuen. Bai, nik uste izan dela txapelketa guztin argina etorri zaiten bertsoa. Bueno, hori ulertzeko aurreko alaiak botatako bertsoa jarri behartzen, baina, bueno, ez da nola esantzin, baina bestela nola etorri zinen zu mundura edo olako zerbait, eta bere bertsoa entzun bezala etorri zitzaien, bueno, bukaera azkeneko 2 puntuk, eta hori, gorputzaldi honakin neon egun hartan, eta lasaitasunekin neon, orduan, bueno, itxoin nun, txaloak bukatzea, eta lasaitasun horrekin, banekin, erantzun bandeukela, eta, bueno, gero igualetzen ala izango, baina iruditzen zitzaien baita ere, eukizun erreakzioa, edo, antzeko bat eukiko zula, orduan, lasaitasun hortatik enkantatu nuen egun hortan. Elizondon oso ongi bideratuta gelditu zen finala, Joanes. Gero etorri zen Bilboko saioa, azkeneko finalerdia, eta uste dugu pixkatxoa sufritu zenuela. Bueno, zuk esan dezakezu hori ongi ez, han izan zinen nire ondoan. Eta bai, han egunen bertan dexente sufritzea tokatu zitzaien. Nik aurretik nire bururi, zuk esan azon bezala, oso bideratuta edo oso ongi edo eskura gelditu zen. Txapelketan sailkapena. Eta egie da, nik nire bururi esaten niola, zuk oain arteko jarrera eta gorputzaldi berdinekin, ez pentsatu puntutan, eta lasai joan, bertxotara, eta gero etorriko dena etorriko da, baina ja behin pasatuta eta ikusita zenbat sufritu nun eta dena, ondoren ohartu nintzen, nire buru engainatzen haitu nintzela, eta nire buru izaten niola, ez zu lasai zaude, baina eneola bat ere lasai, eta ingurukoak ere bai esan ditea. Zuk esan zinun lasai zinu dela, nik enizun deus esan nahi izan, baina nabaritzen zitzaizun lasai etzinu dela. Eta, egunen bertan, azkenen nahi edo nahi ez, hain eskure eukita, oso presente zeon zerbait ezen puntuna eta sailkapenana, Elizondon etzeon bezala, Elizondon utxetik hasten nintzen eta inongo pretensiorik gabe, orduan lasaitasun hortatik joan nintzen, eta Bilbora berriz, ezagun eskuk eta oinek lotuta joan nintzela. Presio pixka bat, ez da? Bai, pixka bat baino gehixio azkenen. Batez ere, hasi aurretiken nire, lehen esan dute, nire helburu etzen ez finalera iatzea ez deuse. Baina behin hain eskura eukita, esaten ostia, pena litzeke, hain eskura eukita behaztartetik aldeitea. Ederki, eta horrela lortu zenuen finalera iristera, puntuazio tarte txiki xamarrekin, zuko gertu geratu zelako. Eta orain gure makinista, Jon Artano, geltokiak. Bai, zu badakizu, baina agian egongo da etxean despistaturen bat, esango dugu, tarte honetan egiten dugula gonbidatuaren bizitzan mugarriak izan diren 3 leku bisitatu. Zer horrek, euk aukeratutakoak. Aurrenekoa Leitzako bertso eskola, esplikatu dugu nolakoa den, non dagoen, eta ze maiztasunekin biltzen zaretenan. Bueno, bertso eskola aukeratu dut, lehenbiziko mugarri bezala, toki fisiko bezala baino gehiago, bizitzan garai baten mugarri bezala ez, eta batez ere, heldun bertso eskolara pausoa emanun garaiekoa. Bertso eskola Leitzeko herrigunen dago, eta han Leitzen herrigune bat dago 5 pisukoa, eta eragile ezberdinek bertan dauzkea gelak, eta tarten guk bertso eskolak daukegu gela. Eta, hoxe, oain dela, ez dakitzen bat urtekin sartuko nintzen ni heldun taldera, 14-15 urtekin. Goritzala izasierako egun nahiek eta. Bai, gogoratzen naiz. Ni gazten taldetik, eskolako bertso eskola edo umen bertso eskola izan diteken hortatik heldun bertso eskolara pasatu nintzela. Eta ez dakit, 14 urtekin, eta gogoratzen naiz, hasieran Josema Leiza etortzezela gure gana irakasle bezala. Eta, orduztik aurrea, ez dakit, 10 urte pasatu die, eta, boladan arabera gehiago edo gutxio, baina, nahiko biltzen han batzutan. Beti gela hortan edo elkartean ere bai, sozidaren ere bai batzutan? Bai, hori esan behar nuen, txapelketa den garaien eta igual gehiago bertso eskolako gelan eta serio,
ez txapelketaik ez da honen, gehiago igual mai bueltan elkartu eta otordutxon batin, eta ondoren pixkoa kantatzeko. Eta zuek gazteena, pentsatzen dira, nahi ere irekin bateratxu sartuko guela, edo? Pixka geroxeago? Bai, pixkoat geroxeo, baina nirekin batera. Atzetik etorri alda beste inor? Bueno, nik uste urtetan gu biek eta gero, bertso eskola beti ondu da, baina igual ez da hainbeste jende, ez dakit, garai hortan egoten den plaza bakarrenetakoa eskolartekoa izaten da, eta eskolartekoan parte hartu donik edo, baina guain bai badabiltze ibili die, batzuk ja bukatu du etapa hori eta txapelketa, Nafarroko txapelketan garai tokatzen zaioa, beste batzuk baitare adin hortan badabiltze, eta bertso eskola baitare bi talde daude leitzen, eta nik uste guain ilusioakin badabilela gazteri bat leitzen, eta, azkeneko bi Nafarroko txapelketatan, anaietani finalen egon izana, azkeneko nagusiko, guztioi nik uste izan dela baita ere, incentibo bat, gaztek gehiago motibatzeko edo gertugotik bizitzeko bertsolaritza. Ospotuko, aldu horreke. Bigarren geltokia Gasteiz, hola generalean esan da? Bai, bertara joatea tokatu zitzaien edo, aukeratu nun. Behin batxillerra bukatuta, historia karrera ikasten hasi nintzen, baina urte bete inun da utzi, eta gero magisteritzako karrera hasi nun, eta hoxe, lau urte... Bukatu aldo, barkatu? Bueno, hortan gabiltze. Oidek. Gutxi falta da, azkeneko puntue. Bueno, ondizeo. Eta hori, 5 urte, lau urte terdi edo pasatu nituen Gasteizen, eta egia da, oroitzapen oso politia dauzketela hangoak, eta batez ere hori, pertsonalki bizitzako beste fase bat hasi nun, lehenbiziko aldiz etxetik kanpora atera eta bizitzen jarri nintzenekoa, eta unibertsitate garaiko historio asko, eta horregatik nik uste garrantzitsua. Noiz itzuliaiz leitzara? Ze leitzara itzuliaiz, ez da? Bai, 2022 hasieran edo... Oroitzea, atzo, bai, hoi da. Oroitzea laiz hori indikan Gasteizekin. Bueno, oroitu bai, baina ez dara nostalgiatik edo inbiriatik, nik uste etapa oso politu bat izan zela, aprobetxatu ziteken guztia, baina hori bukatu zen eta gero ondoren beste batzuk heldu die, eta horietara nago gehiago. Hor atzean, gaurren ere bai. Hirugarren geltokiak berriz leitzara garamatzalako, orain bizia izen etxera, ala? Hoi da, hirugarren geltoki bezala, oain bizi naizen etxea aukeratu dut. Batez ere lehen esaten unangatik ez. Gasteizera egan nintzenen beste ziklo bat edo beste garai bat hasi zen, lehenbiziko aldiz etxetik kanpora bizitzera joan, eta unibertsitate garai hori. Eta oain, da leitzera bueltatzeakoan nik argi neuken, karrera bukatu eta etxera enula bueltatu nahi. Orduan, karrera ez dut lortu bukatzea, baina etxera enaiz itzuli, eta hori, unibertsitate garai horren itxiera, eta beste oraingo fase honen hasiera bezala edo ulertzen dutelako, aukeratu dut. Eta hasiera txarra ez, lehen esan diguk pertsonalki oso momentu honean, hori oso interesante iruditu zaidak, sorkuntzarako, norbera ondo egoteak ere baliatzen duela, beraz, pentsatzen diat, etxe horretan bizizaletena gustura bizizaletera elkarrekin. Bai, hoi da, azkenen, aukera asko daude eta denak die zilegi, baina nik aspalditik oso garbi neuken zerbait ezen ez. Altzen einen, nire bizitza egiten hasi nahi nula, eta hortan gabiltze. Eta inongo mugarik gabe, ez dut esaten, inongo planifikazioik gabe esan nahi dut. 2 urte balin badie 2 urte, 10 balin badie 10, eta ikusiko ze etortzen den, baina oaingoz, bai esan diteke, momentu politu bat dela, eta talde politu bat osatzen dela. Egon dikoa, zorioneko, Hoi da. Jon Arzano, eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Iritsi gara, Mila esker. Trena iritsi da, azken geltokira. Bai, eta begira, bueltan esango nuke esugeak bere buztanari ozka egingo diola, ze berriz ere, bagoaz leitza aldera eta lagun bat agurtu behar dugu. Ander Fuentes, Iturri, arratsaldeon. Arratsaldeon.
Ander, zu bertsolaria zara, Joanesen bertso eskolako irakasle izan dako ere, bai? Bai, alatxe tokatu zitzaiten, bai, berak esan bezala, 14 urteo zitula, nik gazteen talde hartu nun, da alatxe tokatu nintzen, bai. Eta nola gogoratzen duzu Joanes gaztetxo hura, nolakoa zen bertso eskolan? Zen ume mukizuat, bizi-bizia. Ikusi hutsakin ez du ematen, baina listua da, bera, Aluita! Ona. Joan, ez da, Iturri Ander nolako irakaslea zen? Bueno, ez du ematen, baina, listo xamarra da, bera baita ere. Ona, ongi molatzen zate. Lehen, erantzuten un bezala, txapelketan ez ontan bakarrik, aurrekotan baita ere jende bateri bai eskatu dizkiotela gomendioak, eta, eman dizkitela, urte hauetan bera izan du da hoietako bat, eta, horrez gain, irakasle izaten hasi zen, baina, gaur egun laguntasun harreman estu bat daukeu, eta lehen aipatzen ginen, asteroko soziadeko junta dizotan, eta, hor elkartzen ga, irakasle eta ikasle paperak hautsita. Ander, esan duzu bizi-bizia zela, asko apuratu gabe patxaraz egiten omen zuen bertxotan? Hoi gazte-gaztetatik, holtzara joan, gaia hitu, eta gu urduri eta bera ez, eta seitun bersoa gota, eta honek gazte-gaztetatik egoten bazakin, eta hoi da askotan zailena ez, eta egin ere egiten zuen, eta hortik beti goiti aurrera intzun. Potentziala ikusi zenion Joan Esizuk eskolan zegoenetik, baina esan egia, sekula pentsatu zeren Euskal Herriko txapelketako finalera iritsiko zenik? Posible zela pentsatzen nun. Igual aurtengo hontan izanen zenik ez nun pentsatzen, baina gero txapelketa nola zizun ikusita, ez nun deskartatzen. Eta, esan du lagunak ere bazaretela, ez da hor muga hori ondo gainituta daukazuela, bertsoa hitza bizitzeko beste modu bat, Joanes, ez bertso eskola zorrotz hori, bakarrik, mai bueltakoa ere, bai? Bai, eta nik uste bertsolaritza askotan bihurtzen dela, bertsolaritza edo bertsoa, aitzaki bat beste gauza asko bizitzeko. Eta lehen geltokin hortan esan duten bezala lehenbiziko geltoki heldun bertso eskola, batez ere horrengatik aukeratu dut ez. Garai hortatik aurrera hasi zelako nire bizitzako ardatz garrantzitsu bat izaten bertsolaritza. Eta orduztik mile gauza egiten ditu. Ez da bakarrik txapelketa eta bertsoa, asteburu pasak, nizerrakit astero elkartu, bai kantatu, baina gero afaltzera joan, eta hitz egin ez gabeti bertsoari buruz aitzen. Azkenen laguntalde bat sortzen da hor, eta bertsoa da elkartu batxona, baina hortik aratago doan zerbait da. Ander, esan duzu zuk ongi ikusi zenuela asten txapelketan, bukatzen nola ikusi zenuen, nahiko nekatuta iritsi omen zen finalera? Guk hitz egiten ginen asko, eta berak ere esaten zunez, bere txapelketa udan hasi zela, lehenbeziko saion tokatu zitzaion gero, eta handik azkeneko final aurrekora, bere burua desgastatu asumatzen zuen, eta guk ere ikusten ginen, ez? Ez genion gauza hondirik esaten bazpare, baina nekatua iritsi zen, baina gero finalin oso ongia ditu zen, buelta eman zion neke horreri, eta oso ongia ditu zen, bai. Joanes, Anderrek esan digu, Elizondoko saioa eta gero, berak esan omentzezun finalean sartzeko aukerak ikusten zizkizula, baina ez arrotzeko. Nola izan zen hori? Bai, hala izan zen, eta nik eskertzen diotez, azkenen esan zin, saio eharra induk, eta hor txeo, baina hemen mundu zikikendik bertxotan, eta deus etziokina, Eta, eskertzeko gomendio bat da, azkenen oso erresa delako taulan orgoien zure burua ikusi, eta ez dakit, pentsatzea ine da hola, edo ez dakit, konformatzea eta etxitzea edo dena delakoa. Orduan, ingurukoa baitaren lagundu zitean,
tensio hori mantentzen, eta batez ere hankak lurren mantentzen. Eta nik uste hori dela baitare laguntasun batez, naiz eta nekatuta eta hain ongi ez ikusi, gauz batzuk esatea eta beste batzuk isiltzea. Ander, eta orain bukatzeko, Joanes azkenean zer, arrotu zen, edo ez? Ez zen arrotu ez. Berak betianik oso ongi jakin izan du egoerak neurtzen, bizitzan eta bersotan ere bai, eta berak oso ongi irakurtzen du plaza eta egoera, eta nik esan ez esan berak asmatuko luke eta berdin ingo luke. Ander Fuentes, Iturri, eskerrik asko, besarkada handi bat, plazera izan da zurekin hitz egitea, ondo izan, Ongi izan, agur! Agur. Aio. Eta orain... Ez dakit etxeko salan egongo den, baina ardo pillerra bat ikusten. Iturri ez dakit, baina ardoa. Hori itxea izen sozidadea. Ez diot aldetu ez sartzegatik, baina harritu. Ara hortxe, zeo parrez ari du. Zerrago entzuten aldo. Zerrago etxean edo sozidadean. Parrez ari du. Esango banik egin nahon. Bueno, utzizako ordun. Utzizako ordun. Eta geizki bintzat. Vale, utziko. Ikerketa egingo dugu, non ote zegoen jakiteko. Eta orain, Happy Bang, Aitor Elizegi. Aitor eta niriek ere oso ongi moldatzen gara bertxotan, oso ongi moldatzen, baina gaur bertxori buruz ez dugu itzen. Aitor, gaur musika da protagonista. Zein da gure gaurko gaia, Aitor? Zein da DJ izatea? Horixe da, nolakoa da DJ baten bizitza. Oso zaila. Oso zaila da. Munduan zehar asko daude oso ezagunak, baina Euskal Herrian ere baditugu oso onak. Guk, jakin egin bere bizitza nolakoa den, ez da erraxa, Aitor, cuidao. Eta egon gara bat oso famatu den Euskal Herri osoan, DJ Bull, berarekin egon gara. Venga, hortxe, eman eurra. Txikitin dan ketun bankete, keteketan banketun bankete. Ostar Mikel, zer izan entzuten? Tximo Baio, 80. hamarkadako DJ on bat. Ostar Mikel, zer ona, eta ezaguna zen? Oso ezaguna zen. Zu aldakizu zer den DJ izatea, parrandetan eta musika jartzea, jende guztia dantzan, makina. Gauza politak eta gauza txarragoak izango ditu. Segurazki bai, baina DJ-ak bakizu kriston martxa jartzen dute, parranda, herriak, nik bat ezagutzen dut, oso ona dena. Herrietan musika jartzen du, beste lekutara joaten da, nahizu ezagutu? Bai. Bagoazen, hau tipua oso ona da, euskalduna da, eta bazter guztietan? Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I had enough. Hauxe du, DJ Bull, arratsaldeon! Hauxe da Aitor laguntzailea. Bueno, Bull, nolakoa da DJ baten bizitza? DJ bizitza, gauekoa. Eta hori nola eramaten duzuzu, gauean lan egitea? Oitu egitea. Oitu egitea? Zenbat urte daramat, Bull, honetan? Hogeita bi. Zer sentitzen da, abezi bat jarri eta mundu guztian datatzen hartzen. Horrela, Subidoia latza, siston pozak, izan alaitasuna. Aizu, Bull, bai aldago sekreturen bat DJ on bat izateko? Psikologo lana egin behar dut. Bai, psikologo lana? Bai, jendea argazki bat atera dut plazakoa, aber, ze jarriko guken mugitzeko. Mugitzen ez dute aldatu egin behar du. Nolabait, jun beharraiz, josten. Zuretzat zer da, oberena eta txarrena? Oberena? Hombre, ni oso soziala naiz, da jendearekin harremana izatea. Txarra, ingurukoekin gutxigo duten naizela. Justu behaiek libre izaten dut lana. DJ bateri alzaio abezi bat eskatu edo bere aukak eta errespetatzen dutu behar da. Haze galdera, Igual, bai eskatu behar diala, baina bai, hori bai eskatzen dut errespetuz, eta ez hain maiz izatea. Zelen belarria gorri ukitzen nuen. Oain aldatu da, oain mugikorra, altxatzeu besoa, eta letreroa jartzeiz behar. Serio? Zein da Bull zuretzako abesti oberena festa bat azteko? Kale jiran bat. Zerbait alaia behar du. Zerbait apurtuko duna. Keneko abestia, ze jarriko zenuke? Adibide batean? Bai, pues Makonaken tabernako argiak. Oso ona. Eta bestela Actor Deseoren Corazón de Tango. Ez da txarrare? Azkenean jendea, gerturatzen da, eta behaiek abesten azten dira, eta nik geizten dut pixkat. Azkenean entzuteko jendearen abestia. Erakutxeko diguzu
Nola den? Nik ikusi nahi dut, Laizter hasiko naiz, gainera. Maia bat, musika. Bai, montatu behar dut, osea, lagunduko jazen. Bai, venga, guazen, martxita. Tope, gol, tope! Bueno, Bull, eta non ikusten gaituzu zure laguntzaiek ezala? Ondi? Da nik uste, nire antzera... Kutxaleko ez dakago, eta gero importantea da zer, peluka. Peluka, bai. Peluka, bai. Baina gu prestatuta etorri geha, Aitor, jantzi peluka. Venga, ez da. Eman eurra musikari, Bull, venga. ¡Arriba! Ze ondo pasatzen gaur. Nik ere bai. Nian, DJ bat izan nahi den. Niri gustatuko litzaidake, baina entzun duzu bere gauza honak eta bere txarrak ditu. Erra da, ez zuk zure musika jartza eta mundu guztia dantzan. Gauza bat egin marko genuek, Aitor. Rubiok DJ talde bat atera. Ze edo ez zaizu Happy Brother DJ. Izena oso ona da. Happy Brothers DJ. Bai, ensaiatu behar dugu, Aitor. Venga, va. Arriba, bora! Ondo. Hasi dira herri guztietatik deika. Bai? Eta batean telefono turru DJ, nola zen Brothers. Happy Brothers. Happy Brothers, oso ongi. Hainbeste gauza ditut buruan, Happy Brothers DJ. Ondo. Eitzarare jongo ditu, Joanes, fiestetan edo. Eta polemik. Zu musika jarri, Aitorrek dantza egingo du, Andreas ere bai. Eta balio duzue, beraz, ez dago problemarik. Ez da problemarik. Happy Bank, eskerrik asko bikote. Oso ondo, oso polita. Joanes, bertxotan entzunen nahi zaituenak, nun asteburu hontan bauzu saiorik? Edo pakea? Bueno, aste honetan ostegunen, bertsoaroa egiten da Nafarroan urtero, bueno, normalen azaroan egiten zen, baina txapelketa aldaketak intagoen garai honetan egiten da. Eta hoxe, ostegunen zazpitan, esango nuke. Edo? Ondo. Iruñeko antzerki eskolan. Oso ongi. Ona, oso ondo. Bertsoaroan eta hortik aurrera gehiago ere ikusiko dugu Joanesan eta hemen. Joanes Ilarregi, plazara handi bat izan da zu hemen izatea, eskerrik asko gozatu. Olatu horri, amaitu digestioa ondo egiten. Hori da. Eta gero etorriko da beste bat. Hori da. Eskerrik asko. Eta badak izan zure etxea da. Nahi duzunen, etorri. Nahi duzunen. Guk deitu ere, etorri. Zu bazpare deitu eta... Gero. Eskerrik asko, ondo segida, noke? Venga, Jazen musika ekartzen diguzuen horrengoan. Bai. Eta orain zeiko dugu? Orain, arteari kasu egin beharko dugu. Gaur gainera astelena da. Eta? Ez? Gaur trasteren bat edo tresnaren bat. Xabi, trasteren bat ez esan. Bai, tresnaren bat aurkeztuko dugu, ez da? Aritz Gamboa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier, Maialen eta ikusentzule guzti hori hemen trastetarako gu gaude, Xabi. Tresnak ikusiko ditugu, baina trastetarako uste dut zuta biok nahiko. Bueno, eta zer moduz joan da eguna edo zer moduz doa astelena zuretzat? Bueno, astelena niretzat lan egun politia izaten ari da asteburuan atxeden hartzeko aukera auki dudalako, beraz. Atxeden hartu ondoren lanera bueltatzen garenean eta gainera gustoko lanera pentsa, ez? Gogotan eta dena esango nuke. Eta ikusi, hemen zer daukagun. Batetik lastoa fin, baino honek hemen egon beharrean, bertan egon beharko luke, ze azpi hau egia egiteko dauzkagu, Oraintxe bertan, zuekin egon ondoren uste dut ardia jetzita, hemen badaukagula lana oraindik. Hor badaukazu lana, eta gaur ere beste bideo politu bat erakutsiko diguzu, Aritz, izango duzu bideoren bat, baote? Noski horrekin natorkizue, eta hemen agotza ikusten duzuen bezala ze importantea den abeltzainondako belar biltzea edo lasto biltzea. Bueno, Euskal Herriko zenbait txokoetan, leku maldatxuetan eta larretoki zabalak ez dauden tokietan belarra biltzea nahiko lan neketza izan da. Eta belarraren barruan, horrela arantzadunak diren landare batzuk etorri izan zaizkigu. Euskal Herrian zer oso ezaguna den otea. Eta oteaz hitz egitea baino, ote hori behar bezala txikitzeko makinaz arituko gara.
Bestela, ote hori ez dago animalirik jan dezakeenik. Otea txikitzeko makina. Ikusi zazue. Ni naiz Agustin Jarza, Amasan jaioa Mikel Jarza Basarrein. Eta orduan erakutzen egin izkizuken gauza dira, ote txikitzeko tresna bat eta baita makina bat ere bai. Otea txikitzeaz ari bagara, landare batetaz ari gara. Jendeak ulertzeko zer da otea? Otea da arantzadun gaizto bat, tresna gaizto bat, belar bat izango da azkenean, baina genaubak osoik eman da ezin du jan, eta orduan inbiertzan nola baite txikitu, puskatu, inbiertzan genauei ganbela emateko, horretxeteko puskatzezan tresnoikin. Hemengo belarrik eta soruak gutxitxo ziren eta mendira joan izaten gendun. Eta mendin, otia biltzen gendun, eta otioi ganauei emateko nola baite puskatu inbier eta zain izkutuen bitzeres noigein puskatzen gendun. Eta nondik biltzen zen otea? Nora joaten zineten ote bila? Zergatik iristen zen ote hori baserrira? Ote bila justu ezkinean juten, baina bagendun belardi bat ote asko zana. Eta urtero, handikan etortzezan, otia eta belarra etortzezan. Baserrik mendin oso lur gutxi dugu. Gehina da herrizaila da, masan. Urduan herrizaila eta jumier izaten gendun. Herrizaileak izate ziren, baita ere lotiek, nauzolo nien izan. Izango zuen arduraduna, han markatzezunak izango zuen arduraduna. Izango zuen, hainbeste lote atea behitut hemen, eta urduan esan beharko zuen 6 atea behitut, hemen zatitxu inbiezkit alden ondona, eta are zatetzu zituen. Otea hartu, eta otea txikitzeko prozesu hori pausoz pauso nola izango litzateke, nola erabiliko genuke makina hori? Otea hartzen deu, ekartzen deu, gure kasuen zan, ganbarara ekartzen deu, eta ganbaran gendakan makina, eta makinoi behadamakik azpin kremailera bat, bolandera emate jozun, bolandera bat, eta bolandera hori dazka bi kutxila. Bi kutxiloek sartzen daula bi rodillo ontartian, etortzen da otia, eta kutxilo horrek krask mozten du, eta eskukin erain behar diozu. Eta otia jartzen dezun garaian gainean, behadak esatizuzunak kremailera bat azpin bultzatzen diona, otiei aurrea juteko, eta gero esan dizuten bi rodillo entartien sartzen da, eta hor otia mozten du. Eta zu nahi dezu negurrin, motxesua, luzexua. Irik, eta astuare baiak jaten du, eta ondo gaina jaten zuen. Txikitu dauzka negurri dazka, esan dizuna negurri dazka 2 zentimetrokoa, laukua eta 6kua, entenditzezu. Dauzka makin horre dauka graduatzeko zemat paso eman, rodilioek zemat paso eman, aurrea. Gaur egun otea txikitzen alda, erabiltzen alda, otea? Ez. Gaur egun ez da erabiltzen otia. Gaur egun ez da erabiltzen otia, eta gehiago esango nizuke, larriak mendin sortzeko eginala egiten ditue otiek galtzen. Otiek galtzeko ere eginala egiten ditue diputazioak eta ganauzaliak eta eginala egiten ditue alare otetokila dantokil berriro ere otia teatzen da. Beste tresna asko bezala, oire gorde ingen duen. Jarri ganbaran da antxe hauten da. Ez du zer eskatzen, eta nahi posten baten ditik guztia. Eta beste tresna asko bezala xabasarrekoak, oldiak eta harriak eta besabiak eta esik eta gauza asko, alperrak eta gauza asko. Denak erabiltzen ziren, basarrin. Eta gaurko nien nil norazotu museo txikia bezala, gorde. Otea txikitzeko makinak erakusten digu, nondik gatozen. Hain zuzen ere, arantza arteko bizimodu gogorretik, datorren herri bat garela. Eutsi, herriari eta lotu lurrari. Aritz, ikusi dugu bai makinak otea nola txikitzen duen, baina hor, arantzak geratzen dira oraindik hori, abereak hauan sartuta ongi jaten du? Bai, berak esplikatu zigun bezala, motxago ere puska liteke. Hor erakutsi egin zigun momentu hortan puska nahikoa handiak egiten zituen makinak, baina txikixeago ere egin zitekeen. Eta bi tresna ikusi ditugu, batetik, otea mozteko baino
landare mota ezberdin fibradunak mozteko erabiltzen zen makina, eta adibidez garizuztarrak eta artozuztarrak mozteko ere balio zuena, eta gero ikusten da beste bat, kider luze batekin, zurezko kider batekin eta azpian kutxilla batekin. Eta horrek gehiago txikitzen zuen oraindik. Garbi dago, arantza handi horiekin aberek ezin dutela, bere kaxajan eta lagundu egin behar zaiela. Eta berak esaten zuen bezala, ote bila ez ziren joaten propio baizik eta behaiek eskuratzen zituzten larre hoietan, etortzen ziren belarrak, otez beteta etortzen ziren eta lagundu egin behar zitzaien. Ariz Gamboa, plazer bat, eskerrik asko bihar korapiloak eta bihar beste programa poli-polit bat. Orain eguraldia, biba gu eta biba zuek!